Kolombia, Irlanda, Hego Afrika, El Salvador, Guatemala, Saharako Errepublika Demokratikoa eta Palestinako ordezkariak daude egunotan tokian tokiko bake prozesuei buruzko esperientziak ezagutzera ematen. Giza eskubideen alde lan egiten duten herri mugimenduetako kideak dira gehienak eta Euskadi eredutzat hartuz, giza ekimenaren balioa azpimarratu dute bakea lortu ahal izateko. Con las nuevas ciudadanías para construir esa paz que los colombianos nos merecemos. Palestinako ordezkariak ere hartu du hitza eta ezinbestekotzat jo du lurraldetasunaren eskubidea bakea lortzeko. Palestinarrak bizitzeko lurralderik gabe geratzen ari direla esan du. Israeldarrak Zisjordania eta Gazako 70% jabe egin direlako. Europako agintarien inplikazioa eskatu du. Europa es importante para el pueblo palestino. Arratsaldean Guatemala eta Hego Afrikako ordezkarien txanda izango da. Bake prozesuen eraikuntzan emakumearen paperak duen garrantziaz ere arituko dira Donostiako Miramar jauregian.